Qué bueno, Mary. Txillardetek erakutsi zigun gauza bat, eta idatzen ditugu. Hizkuntzak olerki fosilizatuak direla. Gabriel Arestik esaten zuen, bueno, Txillardetek ez duela poesia idatzi, baina musikari guztiak poetak zirela. Eta berak ere, erakutsi zigun, poesia hori irakurtzitekeela toponimian, tokian tokiko, izenberetan eta lakotan. Eta horrela hartu zuen berak beti ez izen gisa tokian tokiko izen bat edo ez. Ba, Txillardetek izan zitekena, baina baita ere Arresoro, Arribizketak, eta hainez, Usako, Arribet, Zeneko, Esakoa, tokian tokikoa. Hor kodo izahirre poetak ere izan zuen, Txillardetek toponimo ileskorra zela. Baina entzan, eta hiltzenean, elkartu ginen idazle batzuk zeren, bera, musikari, baita ingenieria, irakaste, hizkuntzan aritua, berdin hizkuntza garritza, protopolitikan, fonologian, eta hainbeste batetan, politikan, bai noski, aritu eta ba, horrek erakusten zigun arlo ezberdinetan aukera bazela beti hitza erabiltzen eta ekintzen. Gure Txillardetek lortuzun besteak beste denonganako aukera hori. Mundua irakurria izatea beste modu batez, euskaldun bezala. Eta hori eman egin nion guke bai, eta horretarako sortu duen liburutegi ekimena. Hil zenean, elkartu ginen, bueno, Donostiko idazle batzuk, hogeita bat, eta bere lehenengo hiru nobelari ekin ginen irakurketan Victor Eugeniak. Kortzuren, Arantxa Bertalizka, Ila, Ramon Seizarri, Doria, Ramon Etxezarri, eta Goldo Itzarri, Rafael Igue, Iban Zaldua, eta pensatu lehenu, Txillardetek izena ere, paisaian ikusi beharko dut, eta Donostin geratu inbertzen. Donostiko udalak etzun ala ikusi horrea, zoritzanak. Horregatik gaz egiten dugu horren alde ekin jurenak egiten, baina ekimen honek berezikin eskertzeko ala. Zeren, gauza bada Txillardetek egiten zuen bezala, izenak hartzea tokitik, eta beste gauza bada, momentu honetan bezala, Txillardetek toki fiziko bati izena. Hori, epistemologian esango duke, ba, haustura epistemologikoa da, edo, esan ginezakeen paradigma aldaketa, bai. Txillardetek lortu du ez izena hartzea, zoritik izena ere bultatzea. Eta bereziki eskertzekoa da, beraz, eskerra nintz.